Bueno, atxaldeon, Jon Barberena naiz, badakizue bertsoaren inguruan ibili izan naizela, azken urte eta erdi honetan edo pixkat alboratua badut ere, noizbait esperantza badut berriz ere bueltatzeko, baina kontuak horrela dira. Eta azken garai edo denbora honetan zertan ibili naizen, olerkiarekin buru belarri, aldudanean idazten, eta gaurko hitzaldia horren harira etorri da, aurkeztutako liburuaren harira, eta gero hitz egingo dut horren inguruan. Eta hitzaldia zeren inguruan izanen den, begira, nik bi mundu jorratu eta uztartuko ditut, alde batetik bertsolaritza eta bertzalde batetik olerkigintza. Biak ere hurbiletik ezagutu ditudalako azken aldi honetan, edo azken urte hauetan. Eta berez proposatzen dudana zer den? Iduritzen zait, bertsolaritzak bide bat egin duela, bertsolaritzak eremu zabala hartu duela, ez bakarrik eremu euskalduna, eremu erdaldunean ere bere xokoa egin duela, eta hortan ezinbertzekoa izan dela, alde batetik bertso eskolek egin duten bidea, eta bertze alde batetik bertsolaritzak berak erakutsi duen moldagarritasuna. Hau da, moldatu da egoera, garai eta leku desberdinetara, eta iduritzen zait horrela lortu duela gaur egun ikaragarrizko hedadura. Olerkiarekin zer? Olerkia egon da, gaur egun bada eta olerkia egonen da. Iduritzen zait poeta hitzak oraindik ere gehiegizko pisua baduela, eta nolabaiteko harresi bat edo eraikitzen duela hitzetan, eta kontzeptu urruna dela, eta batzuk nolabaiteko ez dakite blokeoa dutela olerkiarekin orokorrean, pentsatzen dutela zerbait abstraktu egia dela, zailegia dela, ulertzeko konplikatua dela. Eta, nire proposamena hori da, Lertxundik egindako idatzi batetik ateraia, eta berak aipatzen zuen olerkiak ere bere bidea egin beharko duela, eta honitzetan liburuetatik askatu beharko dela, eta jendearen gana hurbildu. Eta nik gaur defendituko duena hori da, hau da, kontzeptuak berak ea pisua galtzen duen, ea jendeak beldurra galtzen duen, eta ea jendearen gana hurbiltzen garen bertsolaritzak eta bertsoak egin duen bezala. Atxalde hor, lehenbizko gauza eta esker mila, natorbiltzagatik, eta esker mila baita ere aldi berean, kasu honetan, Zibiboxei, holako aukera emateagatik, eta seigarre poesia jardunaldi honetan partaide izateko aukera emateagatik. Badakizue gaur oraindik ez dela kitzen kontua, eta bihar ere aukera izango duzuela olerkiekin eta jardunaldeekin jarraitzeko. Ez dakit, beraiek proposatu zidaten ea konferentzia bat emango nuen, eta egerran nire lehenbizko duda izan zen, zeren inguruan solastuko dunik. Hau da, zer kontatu dezaket, zer erran dezaket, jendearengan nola eragin dezaket, eta igual batzuk jakingo duzu, bertze batzuk ez, azken urte hauetan, bertsotan ibili izan naiz, urte deixentetan, azken bi urteak edo salbu, aitatasunarekin baketera denbora murrizten da, eta orduan bertsoa pixkat aparte xagutzi dut. Bertsoa aparte xagutzi, eta ordu txikietan izaten dudan aukera horretan edo horra hasi naiz olerki idazten, eta olerkia idazten hasi naiz, eta orduan erran duen, zeren inguruan solastuko dut, balde batetik, bertsolaritzaren inguruan, bertzalde batetik, olerkiaren inguruan, eta ikusiko duzu ere batzutan ogibidez irakaslea naiz, eta ikusiko duzu nola irakaskuntza ere presente egongo den gaurko emanaldi honetan. Osasunak irabazten duenean pozten naizena, galtzen duenean haserretzen naizena, barazkiak maite dituena, ez, normalki erantzuten dugu ogibide batez, eta zu zertzara, eta normalki jendeak erantzuten duena zer da, ni okina naiz, ni ez dakit irakaslea naiz, ni zurgina naiz, beti ere ogibide batez erantzuten dugu, eta nonbait hori izango da bizigaren sistema neoliberal honen isla. Hau da, persona bat definitzeko erabiltzen bada bakar-bakarreko ogibidea, nonbait sistema honek zurrupatu gaituela ere izanen da, Eta nik lehen aipatu dizuet,
bersotan aritu naizela, olerkiak idazten ere banabilela, bai? Baina mamuak edo handitu dira eta nire zalantzak handitu dira eta konplejuak, bai? Batik bat atzizki honekin, bai? Hau da, eta zuzertza da. Eta niri beti kosta izan zait, bai, personalki diot, nire burua definitzerako orduan erratea bertsolaria, bai? Eta norbaitek tartekatu baldin badu galdera batean, eta zu bertsolaria zara, bai, baiezko hori ere kosta izan zait beti erratea, bai? Igual konplejoa bada, batzutan ere lotxagorretzera iritsi izan naiz, bertsolaria, nik argi dut bertsolaria zeintzu diren, bai? Norbaiti Nikolai errango banio, Amets Arzaiuz zer den, Maialen Lujanbio bat zer den, denek, bai, erranen zenuten, bera bertsolaria badela, bai? Baina egia da nik personalki, kasu honetan, konplejo batzuk ere izan ditudala eta mamu batzuk ere hurbildu izan zaizkidala holakoetan, bai? Gauza haunitz erran ditzaket, baina uste dut sekula santan ez nukela erabiliko termino, hau da, poeta, olerkari, bai? Eta orain azken sariketa dela medio eta liburuaren argitalpena dela medio, igual baten batek alderan berak tartekatu du, ez? Eta zu poeta zara, ez? Eta hori baiezkoare erratea kosta egin zait, bai? Iruditzen zaidalako nola baiteko dimentsioa hartzen duela, bai? Bueno, eta orduan zeren zale bihurtu nahi zen, zale atzizkiaren zale amorratua. Iruditzen zait, agian nire burua xurituko dut, nik uste dut konpromesu maila ere jautsi egiten dela, baina iruditzen zait, nire burua definitzerako orduan askoz ere erosoa banagoela bersozale izanik eta olerki zale izanik, barazki zale izanik, literatur zale izanik, bai? Zale atzizkiaren zale izanik, bai? Alde batetik bai poetak edo poesia idazten dutenak eta bertzalde batetik bertsolariak edo bersotan aritzen direnak edatuak daudela gaur egungo komunikabideetan, bai? Berdin zait izatea egunkarian, berdin zait izatea irratian, berdin zait izatea telebistan, errealitate bat bada, bai? Enaiz sartuko hori, azkenean olerkia idazten duena, idazlea ere bada, eta demagun komunikabidea, bai? Idatzizkoa da, eta igual desproportzioan, litekena da, bertsolari gehiago egotea, poeta edo poema idazle baino, bai? Eta, hala ere realitate bat bada. Hau da, euskal komunikabideetan, orain ez, berria hartzen badugu, eta ikusiko dugu nola, Mariani Txoperena, Andoni Eganea, Saio Altiza, Jokin Labaia, Mirena Muniza, Onintzen Beita eta gehiago, eta pasa direnak, Maialen Lujanbio, Sustraiko Olina, pilaka, bai? Hau da, realitate bat bada, bertsolariak hemenka badaude, eta gero bertzalde egongo ziren, Edoi Etxarte, Angel Lerro, Inigo Astiz, bai? Orain, berrian parte hartzen dutenak, bai? Eta olerki liburuak bai dituztenak, eta poetak direnak, bai? Hori errealitatea hartuta, nik zera ikusten du. Kontzeptuaren erabilera eta dadura, bietan ez dela berdina. Hau da, ez dakit. Nik zoi hartan ez dut poeta, bai, zein da poeta, bai? Hau nitzetan, burura etortzen zaigu, ia, hau da, gugandik aparte dagoen norbait, hau da, onditasun ikaragarria duen persona da, bai? Izan daiteke Xabier Lete, izan daiteke Lauaxita, izan daiteke Hartze, izen potolo bat, bai? Pisu handiko persona bat etortzen zaigu burura, bai? Eta aldiz, bertsolari bezala, nik erraten badira, bertsolari etorri da, ez dakit zein etorri den, bai? Eta bertsolari izan daiteke Txirrita, hau da, hauen gizara pisu handia duena, Maialen Lujanbio, pisu handia duena, Julen Zenai, eta bai, edozein izan daiteke, bai? Hau da, kontzeptu horretan, gaur egungoa, garai batekoa, hau da, elitean dagoena, elitetik pixkat apartexeago dagoena, denak abitzen dira kontzeptu horretan, bai? Baina, iruditzen zait, poeta kontzeptu horretan, iaia jainkotutako persona batzuk bakarrik abitzen direla, bai? Nik hemen, bi pasarte, hau justifikatzeko ekarri dizkizuet, bata Edoi Etxartena da eta gero bertzea Mirena Munizarena, bai? Edoi Etxartena hau ez dakit nondik atera jaren, bai? Baina, nonbaitetik atera nuen, eta berak ere burua definitzerakoan, edo norbaitek definitzerakoan, horrela zion, bai? Pentsalaria, idazlea,
liburu saltzailea eta tabernaria katakrak Iruñeko liburu denda eta pensamendu eta eztabaidarako guneko kidea. Bai? Eta doi etxartela. Berak ere ez du erabili poeta konzeptua, erabili du generikoa goden bat. Eta baten batek gara, bai, ez du bakarrik poesia idatzi eta egia da. Bai? Baina ziurrenik ere idazle desente ez, hasi dira, poesia idazten, eta gerora pasa dira bertze genero batzutara. Eta ziur nago ere hasieran ez dutela, kontzeptu ere erabili. Gehiago erabili izan ez zuten kontzeptua. Bale? Eta Miren Amurizan, bai? Miren Amurizana ikusiko dugu Wikipedian, eta Edoienare ikusiko dugu Wikipedian nola definitzen duten, bai? Edoi Etxartez, euskal idazlea eta biolin jotzailea da, biolin lizentziatua da, patapan, eta Suzko Lilia poema liburu argitaratu zuen. Hau da, aipatzen dute liburu bat, hau da, poema liburu bat idatzi duela, baina kontzeptua bera ez da geri. Bai? Ez da inuna geri. Nik aldiz hartuko banu Mirenen inguruan Wikipediak erraten duena, ikusiko dugu nola lehenengo esaldirako, hau da, kokatzen du nongoa den, eta ja berehala aipatzen du bertsolaria da. Bai? Eta iruditzen zain nahiko erranguratxo ere badela. Hau da, bertsolaria, bai? Bada kontzeptu bat, nahiko edatua dagoena, bai? Eta bertzalde, egia da, poeta edo lerkari kontzeptua, zenbait persona izendatzeko eta erabili izan dena, baina, persona horiek izendatzerako orduan pisu handiko personak dira, eta egia da ez dagoela hain edatua, hain barreiatua, bale? Orduan, desente laguntzen dit gehien bat ere, aspaldi egin nion, ametsei egin nion, goizeko 10 izango ziren, edo 11, baina, uste dut Jeki Berria zela bera, 2010an egina da, eta elkarrizketa hori nion, ez dakit Gaztetxulo da Gaztezulo, ja izena ibertzetan aldatua da, baina Igone Fernandezekin, eta, lehenengo galdera hori da, bai? Zer da bertsolari izatea eta zer da bertsolaritza, bale? Bideoa ez da inondik ere profesionala, baina ikusiko dugu. Nola ulertzen ez duzuke bertsolaritza eta zen dira bertsolariak, zure ustetan? Nik niri garet esan diatenean bertsolari nahizen, edo bertsolari sentitzen nahizen, beti erantzune klasiko baten bidetik abitzen gauzen bertsolari gehiena, Lazkautxik izan zioten bertsolari sentitzen omentzan, eta are ez esan omentzun, eta orduan abiapuntu hortatik denek esaten dut, Lazkautxik esan izan batzun ez ez nik nola esan baiet. Pixkate, nik erantzun izan detena da, ni bai tabladuan sentitzen naizela bertsolari, bertso ardura bat ematen zaila dago, ezkenen hortarako deitu eta jendea horregatik dago behian eta zu goian, zu bertsolari konsideratzen zaituztelako eta bertsotan erantzun behar dituzulako jendearen gogo batik. Baina tabladutik friseakoan nik ez nire bertsolari sentimentua eguneko italagoetan sonian eramaten egizanak. Eta ez eta astean zehar bere guztikan, urtean zehar orduan, oso bertsotan egin beharreko momentu hortara mugatzen zaiz bertsolari sentitze hori. Eta sentitu behar bat ere bai, ardura bat dago dizulako. Orduan bertsolaria nik uste nire ulermenetik hori da. Han bertsotara deitu da ardura hori eman diotena, eta hala erantzun behar diona horri bat, ez da nobeto besetan okersiago. Gero ja filosofikoki asko zabatu liteke bertsolari izatea, zer dan jarrera, eguneroko bizitzan, bizitzan zehar, ze kezka hizkuntzaren inguruko ariketa mental eratortzen zaizkion pixkat, bere lanketa edo bizibide horretatik. Horre asko zabaldu litekeia bertsolariaren figurak jartzen izizon harri guztiak moxilan. Bertsolaritza zer den, nino ez nintzen ulermen batetik abidu da uste gehien azkenean jolas batetik sartzen era bide hortan. Eta gero iaia igual kontziente zean erako, bertsolaritza jaita hundi horren parte sentitzen dea edo parte egiten zaituzte horren
ni nola oso umezan eta aitak ekarritako mundu batean sartu nintzen ez neurez, baizik eta etxeko egoerak eta berez ekarri nindun bai berso eskolara edo bai berso mundura eta inungo ulermen aleginik gabe sartu nintzen berso munduan eta egon da gero igual saiatzen esteriorizatzen eta begiratzen horri eta orduan esaten ez zer da bersolaritza, ez edo nola ulertzen ez dugu, nik uste dute hasieran denen lehenentiko metxea dan jolas hori bukaeran ere berdin dala eta bat ere hori dala, bersolaritza. Itzak eta hizkuntza bere laberinto propio bat dazka, bakoitzan buruan bereziak dianak eta horien barruan disfrutatzen alguna dezu bersolarintzarako argi desente sartzen daizu hortik. Gero horren barruan disfrutatzeak genero desberdinak eman ditzake, izan ahozko joko itzlauzko bat, edo idatzizkoa, edo poesia edo literatura, eta espezifikoki kantatu eta rimatu eta neurtua den generoa, jolas horren barruan bersoa da, eta hor sortzen da bersolaritza, eta iaia horrean iristen dara esan dute. Gero jolas horren barruan ja badaude hain jolastiak dian aspektuak, zure bizitza edo munduarekiko kezka bat egitzen ezaget. Eta ja ni ustetzen eta barrua gota dut jolas hortan, orduan eta kezkatik gehiago bizitzen hasten zehala. Bersoa eta bersolaritzak erro horiek ditula uste dut, ja jolasetik aparte erro bat daka bizidan inguruan Euskal Herrian eta Euskal Herria munduko kontestuan sartuta, Euskal Herrian euskara hizkuntzan inguruan eta bai iparraldean esantege linguistikoki, sozialki, politikoki bakoitzak dakan sentimentu guzti hori bersoaren erroaren zago lur bat da. Eta hori da zure inguruan eta gero zure barruan zuk kezka hori ematen diezune erantzunetan ja beste lur bat sartzen da eta nik uste bersoak jolasetik aditu eta jolasean bukatzen dela baina gero jolasaren barruan erro horiek dazkala eta erro horiek gabe iaia iritsi ditekela jolasak zentzua galtzen dena. Orduan abstraktu dieman da, hau isi dena edo ez ari dena. Bersolari bezala ez bazuen definitu, hor ere mamuak ez daude bakarrik nire buruan edo, ikusten duzue hor badaudela halako mamuak eta badagoela halako pisue, bai? Eta, bueno, interesgarria da bersolaritza, aipatzen duenean, jolasitza erabiltzen duela, bai? Jolasa eta jolas hortan biltzen direla gauza desinte, baina batik bat herri honen esentziare badagoela jolas hortan, bai? Eta konpromiso bat, eta hizkuntza bat, herri honen hizkuntza bat, eta mila gauza, bai? Olerki izan daiteke hori, poesia izan daiteke hori, jolasari izan daiteke poesia, bai? Eta errotua dago, gaur egungo herri honetan errotua dago eta errotua egon da, eta nolabait ere hizkuntza bat biltzen da bertan eta jolasiteko aitzaki perfektua da. Nik uste dut, ez zen, justu termino horren inguruan nahi, baina iruditzen zait, bersolaritzan da, olerkiaren dako ere izan daitekeela, bai? Baina, bueno, ikusi nola berak ere, kontzeptua definitzerako orduan ere, kezkak dituen, ez? Eta berak erraten du, olatuan nagoenean, eta, erantzunkizun bat daukadanean, eta komunikazioa lortu behar dudanean, bersolari sentitzen naiz, baina eguneko 24 ordutan naiz sentitzen, bai? Hau da, xumetasuna ere badago, horre, bai? Eta, nik hemen zer ikusten dudan, alderatuta, eta hortaz alderatu ditut igual bi terminoak, bata edatua dago, barreiatua dago, normalizatuago dago, bai? Bersolari, kontzeptua. Eta bertzean, niri duritzen olerkari poeta, eta beha igual poeta, hitz horrek, karga gehiegi duela, pisu handiegia duela, bai? Eta pisu handiegi horrek ze sortzen duen, bertzea konplexuak geure burua izendatzerako orduan, baina duritzen zait ere, jendearengan nolabaiteko, ez dakit nola, baina barrera bat edo jendearengan nolabaiteko beldurra ere sorrarazten duela, bai? Hurbiltasun falta bat ere badela, bai? Eta hori, erran dizuet lehen ere irakasle naizela, hemen ere bazate batzuk irakasle, eta
irakasle lanetan abile eta egia da nire ikasleek haunitzen dako euskal mundua bakarri mugatzen da institutoko ikastetxeko eremu hortan, bai? Gerora beraiek konsumitzen dutena egunerokoan eta etxean dutena ergal giro bat izaten da. Baina nik ala ere galdera bat luzatu nien, ez? Banakin konferentzio eman barran duela, beraiekin lantzen arintzen justu estilo baliabideak eta existenzialismoa eta txillardegi eta galdera bat luzatuko dira. Eta erran nien bai, zuek, izen eta bizenekin, baina bertsolariak ezagutzen dituzue? Eta ia eguneko handi batek, ez dakitzen batek, baina eguneko 98, 97 batek, bai, baten bat ezagutzen zuen. Maia Beldu, Janbio, Julio Soto, elitekoak, bai, baina ezagunak zituzten. Eta kontutan hartu behar dugu kontestua, ez? Azkenean Iruñerrian gaude, bai, eta batzundako euskeraren realitate bakarra hortara mugatzen da, ikastetxera. Hortik kanpo ez dute ia zer konsumitzen, bai? Baina ere, bertsolaria kontzeptua bera, bai? Eta bertsolaritza ezaguna zuten, bai? Gerora bigarren galdera luzatu nien, bai? Eta nien, eta euskal poetarik ezagutzen duzu? Eta erantzuna izan zen ez, bai? Ez dutela ezagutzen. Eta hor komodin basartu duen, igual azken urtetan oihartzun handiena lortu duena edo, ez? Eta nien, eta Kirmen Uribe ezaguna duzu? Orduan, bertze galdera da luzatu nien, bai? Eta nien, eta zuendako, zer dira bertsolariak, bai? Eta, hemen ja galdera ezberdinak atera ziren, bai? Baina badaude bi nahiko importanteak direla, gehiago ere atera ziren, bai? Baten bota zuen, herrimatzen dutenak, gai baten inguruan, bai? Bertzen baten bota zuen, tipo raperos, pero en euskera, bai? Denez, euskera irakaslea izan, honitzetan beraien erantzuna, erdaraz tortzen da, beraiek ere erosoago horrela sentitzen edolako, hola da, Eta los que improvisan, bai, batean, estos son los que improvisan, bai? Eta gero, lo que nos daba Terre, bai? Eta, Terre, referentzia egiten dio Xavier Terrero, bai? Eta iruditzen zaitu, badagoela bi gauza nahiko importantea. Eta bata da, zuek badakizue, duela urte batzuk, traba batzuk egonagatik ere, hezkuntza arautuan, bertsolaritza eman izan dela, bai? Eta lehen erran dut, haunitzen dako euskeraz konsumitzen den produktu bakarra ikastetxea de eskola da, bai? Eta, norbait etortzea eta persona horrek bertsolaritza hurbiltzea eta bertsoa hurbiltzea bada, beraien dako bada zerbait, bai? Eta ikusten baduzue, zer dira bertsolariak, erantzun zientifikoa ez izango, baina bintzat hurbildu egin dira, bai? Los que improvisan, errimatzen dutenak gai baten ingurua, tipo raperos pero en euskera, eta lo que nos daba Terre, bai? Hau da, bertso eskola ez, baina hezkuntza arautuan ere bertsoak bere kabide izan du, bai? Yo no les entiendo, bai? Baten gaztekoa, Lorca eta hola, bai? Ez, gaztekoa, gazteleraz bazuten referentzia baten inguruan. Eta gero hori ez, maitasunaren inguruko letrak, hau da. Poesia lotzen dute sentimentu batekin, bai? Eta maitasunarekin, bale? Zer ikusten den batean eta bertzean? Batean, zientifikoa ez da, baina nire idurikoz pixka gehiago hurbiltzen dira definiziora. Bertze honetan ikusten ditut, hankamotz, bai? Nolabait ere kontzeptu urruna balitz bezala, bai? Ordan hori da, giro ordaldun batean bizi garen arren, bai? Batzutan dugun burbuja hortan, euskerazko burbuja hortan, ikasleen dako, iduritzen zait, bertsoa nahiko kontzeptu hurbila dela, eta nahiko diokako txartean, bai? Baina poesia eta poema eta poeta, nahiko kontzeptu urruna dela horretzen, bai? Badagoela hor barrera baten bat, bai? Nolabait ere ez dela eman beharreko lotura, bai? Eta, erran dizuet, justu lantzen ari ginela, estilo baliabideak eta, hemen klasiko, bai? Irakasleo batzutan tematzen gara ere klasikoekin eta klasikoak beharrezkoak dira. Henik ez dut erraten klasikoak beharrezkoak ez direnik. Baina bai batzuetan, iduritzen zait ereduekin ere asmatu behar dela, bai? 1922an idatzia da, olarkia da, bai? Baina, kontestualizatu behar dugu, 15-16 urteko ikasleen eskuetan dagoela, bai? Eta testu liburu batean dagoela, bai? Eta nik erraten dudana, ni irakasleana, ez da, bakit zer den hori,
Eta bertzalde, nik hitz egiten dudan hizkuntza akademikoa banitzen dago, kito, bai, ez da gehiago. Orduan, ikusten duzu ez, oi lur, oien edur nerea, oi goizeme parre gozo zernea. Harto muskermendi baserri zaharrak, ale gorri zabaiduta sagarrak. Oro laino me batek estaldia, urre zoro eguzkiak jantzia. Nekazari gizandi bat iduri sorotan zut, egin deizula zuri. Zure bazter gurazko aberria doa zoro eta bertan ni lultzia. Oien elur baninduzu zerea, zu landuta zure sarizasea, baina ezin, beheko behar goriak narama, agur soro sagan, indiak. Lultzitrena da. Aztekoia kontzeptua bera, talako irakasle egon daiteke. Bai? Estilo baliabideak. Helburua zein da, estilo baliabideak gantzez da, eta hemen estilo baliabideak agar daitezke, metafora, personifikazioa, dena delako agertzen dira, bai? Eta lantzeko eredua izan daiteke, eta klasiko bezala balio dezake. Baina ere zalantza da, honekin hurbildu egiten ditugu, edo urrundu eta beldurtu egiten ditugu. Bai? Eta liburuan agertzen dela nahiko praktikoa dela, eta bertze gauza batzuk badiz guk bilatu behar ditugula, bai? Bideaz ez jarriko, baina kantu bat hemen bada, eta liburu batek ere definitzen zuen kantua eta lorkiaren arteko desberdintasuna, baina eta dio, peitu zenbatu keitu ondokoak baino mugikor txikiago bat, ondokoak baino titi handiago bat, ondokoak baino kotxe azkarrago bat, ondokoak baino modelo berriago bat. Ezin esan, ezin egin, ezin pentsa, ezin senti dena da hemen debeku bai. Aske zarete libre zuen kaiola erraldoietan, dena eros daiteke zuen kaiola erraldoietan. Hala ere keixu zara zure kaiola erraldoi horretan, kat ez alda dezakezu zuen kaiola erraldoietan. Peitu zenbatu gehitu ondokoa baino mozkor luzeago bat, atzokoa baino saio kutreago bat, atzokoa baino kantu errezago bat, ondokoak baino gerri argalago bat. Ezin esan, ezin egin, ezin pentsa, ezin senti, dena hemen debeku bai. Aske zarete libre zuen kaiola erraldoietan, behitu zenbatu gehitu. Mundua horretan dago, baina guk ez dugu ezer apurtu eta euria ari dut. Baina guk ez dakigu nork eta izea aserre dago, baina ez dakigu norekin eta itxasoare aserre dago eta izen pare bat okurritzen zaizki. Baina isildu egingo naiz demokraziaren izenean, aske zarete libre zuen kaiola erraldoietan. Iduritzen zait 15-16 urteko endako, batek errandu dago, ez da olerkia, abestia da. Naiz hartuko hortan, baina baliabide edo baliabide literarioak edo estiloa bera definitu behar baldin badugu edo landu behar baldin badugu, ikusten dugu, baten batean, konparaketa, badago, eta personifikazioa badago, itxasoa aserre dago, eta izea aserre dago, eta metafora zer da bizi zareten kartzela erraldoi hori, bai? Eta hiperbole bat ere badago, dena eros daiteke, eta hau da, badaude, eta nik uste dut ikasleen dako askoz ere egokiagoa dela. Eta gainera kritika egin dezak eta bertzean ere tren batean ez, badoa, eta baina iritzen zen kontzeptua bera urruna egiten zaiena. Bai? Hemen, lan ditzakegu gauza berdinak. Bai? Berdinak lan ditzakegu. Bai? Aske zarete, baina preso, antitesia, lan daitezke gauza. Bai? Batzuetan falta zaizkiguna dira ereduak. Ez dute klikatuko, baina musika, berritxarrakena, musika ere beraien dako, askoz ere erakargarriago ere bat, bai? Eta gero, gure lana izango zen erratea, poesia izan edo ez, nahiko kantu poetiko ere badela. Erran dizuet haien dako, iruditzen zaila nahiko urruna dela, ez garela hurbildu behar bezain bat, haiek ere beldurra diotela oraindik ere olerkiari, poetari, poeta hitzan ikustu beraiek ere entzuten dutenean, distantzia bat hartzen dutela. Eta hemen aipatuko ditut, gaur egun ja bertsolaria punta-puntakoa da, bai? Baina lehengoan berrian, Igorrei eta Unaiei elkarrizketa bat egin zioten, eta galdera bat hau zen, bai? Bertso-eskola helduleko izan zen zuentzat, bai? Eta beraiek ere, badakizue, hori ez, Durangokoak dira, bai? Eta, beraien dako izan zen bertso-eskola, bai? Eta zion, Igorrek esan bezala, Igorrek aipamen bat egiten zuen,
kirola zegoen, edo bestela eskola. Eta gure kasuan hizkuntza trebetasun batzuk eta gustu bat zeukan jendeak luzitzeko eta gozatzeko zuen leku bakarra eskolako lanik bitartekoa zen, eta hori ez da bat ere guai. Zuk euskaran irakasgaian idazlan bat egitean gozatu dezakezu, baina oso txarto geratzen da. Eta orduan sortzen da eremu bat non hizkuntzaren bitartez jolastu eta gozatzen duzu. Eta ez da kritikagarria, ez dakit zelan esan. Eremu aske bat da eta jakina, honesten da. Hau da, kasu honetan, zuek badakizue lopategirekin, urte haietan, berso eskolak eta sortzen hasi ziren garai hartan, Unai, Igor, baita ere, Leire Bilbao, Unai Elorriaga, Lipus aktorea, hau da, horiek denak matrikulatu ziren lehenengo berso eskolatan, bai? Ikusi hortik zenbat artista atera dira. Orduan, berso eskolaren funtzioa zein den, bersolaritzaren kasuan zein izan den, hurbiltzea. Gauza hain urruna den hori, gauza hain akademikoa den hori, gauza hain aspergarria den hori, gauza hain ulertezina den hori, hurbiltzea. Eta iruditzen zait bersoan eta bersolaritzan lortu dela. Berso eskolek suposatzen izango dutela zer ikusia, eta berso eskolak aldaketa nabarmen bat suposatzen da bersolaria ume edo gaztetxotatik edo bestela ikasten hasten da eta ikasi inberdu gauza bat eta ikasten du bere garaian presente da horretik. Bere garaian mugitzen da lurretik jasotzen du eta gero bera gutxi horrek moldatzen du eta hola atiatzen da. Eta berso eskolari gabeko garaian berriz hori dena existituko zen, baina pentsamentuan nagusituko zen bersolaria jaio intzala eta bere doai hori innato eta intakto dugu zala. Gero eta orduan nik esan duke gutxio moldatu goziala igual beren garaiko sensibilitate ez dut gutxio moldatu, baina berso eskolagoa ikasi egiten da atea egiten da orduan bere garaian formazio behartzen du. Eta jaiotzen da berriz jaiotzen da bere liburutan guzti. Eta orduan ni uste hori sentitzen dela ez nagusi, baina sentituko dela bere jakinduria eman horrekin eta orduan hor seguro asko posibiliago izango zen txoke fuerteagoak egotean, baina berso eskolak sare handi bat osatzen dugu bersolarien artean, berso sensibilitateen artean eta ikasteak esango duke moldatu iten zaitula zure garaitik ikasten aizialako eta orduan bizitzea zu edaten aizean giro horretan eta hor ateatzea horako kontrareakzioak zailago iten zaila nahastu da zunezisa, baina eta komunikabidek aien hori? Gauza bat, berso eskola, berak aurretik aipatzen zuen, baina berso eskola bertze ekarri zuena zen molde zaharra eta berria, nola baiteko zatiketa bat egon zen. Berak aipatzen du, garai batean, bersolari izatea ere, orduan bai urruna bazela, bersolari izatea bere sortzez zemen doai bat zen, bersolari sortu egiten zen bat. Eta, gerora ikusiko du, baina Mundizak aipatu zuen ez bersolari bat egin daitekeela, bai? Eta, iruditzen zait, berso eskolek berak aipatu bezala, sare bat osatzen dutela, sortzez ez, bai, ikasi egin daitekeela. Eta, iruditzen zait, Euskal Herri mailan, generazio deixentei eta deixentei, hurbiltasun bat suposatu dira, bai? Orduan, ikusi nola, hemen Iturriaga 93an edo lehenbizko finala gazte handitzen dago eta eredua izan ziren, bai, hau da, estetika apurtzaile bat, estetika aldetik ez du ezer ikusteko hori, ikuspuntu desberdin bat, ikuspuntu gazteago bat ere ekarri zuten. Eta, gero badago gauza bat, eta begia da, beraiek doai izan zuten molde zaharretara egokitzeko, taldi berean, beraiek eta zaharragoak zirenek ere, izan zuten, beharrezkoa zena egokitzeko molde berrietara, bai? Nolabaiteko uztarketa bat izan zen, bai? Baizik, eta hasi zen gazten zirkuituan ere lekua egiten.
Hau da, urruntasun hori gero eta txikiagoa zen, hurbiltzen eta hurbiltzen. Egokitzen, metamorfosi baten bidez, etengabe, bai? Eta zer den ikusten dara falta zaiona olerkiare oraindik? Bera, bizi garen mundu honetan eta hezkuntzan eta askotan aipatzen da, hori ez, emozioak eta emozioen bidez eta emozio hezkuntza, olerkia tresna perfektua da, sentimentuak adierazteko, barrua orekatzeko, sozialki gazteek aldarrikatu behar izaten dute, gazteak dira. Gazteek ez badute aldarrikatzen, nor, bai? Sozialki aldarrikatzeko, komunikatzeko, bai? Komunikatzeko ez bakarrik komunikatzeko, ez, zerbait saltzeko, konbentzitzeko, norbait ulkitzeko, norbait maitemintzeko. Iruditzen zait, izan daitekeela tresna egokia. Eta ametsek zioen bezala, jolasaren bidez, jolastuz, ongi pasatuz, bai? Nolabait ere emozioak, bai, kanporatzeko bide, eta aldi berean euskara, bai, lehen erran dugun euskara oso akademikoa da batzuetan orduan, euskara, bai, euskararekin jolasteko bide, eta bertzea izan nintzen, horrela beldurra galduko diote, haiena sentituko dute, tresna bihurtuko dute, eta ez da kontzeptu urruna izango haiena. Bale? Eta helduok, ja gero eskola utziko dorra aparte, iruditzen zait helduok ere haunitzetan erreferentzia hor dugula, bai? Bapaten heltzen gara, zakigu nola, gerora zahartuko garen bezala, baina iruditzen zait, jende haunitzen dako, olerkiarekin duen harreman bakarra ikastetxean ematen dela, eta gerora ez duela liburutegitik liburu bat hartu, ez duela 10 euro gastatu liburu bat erosteko, ez duela kontsumitu poesia, bai? Eta iruditzen zait, erreferentzia hori ikastetxean, bertze modu batera ematen bada, ludikoago ematen bada, hurbilago ematen bada, heldutasunean ere gehiago konsumituko dela, hurbilagoa sentituko dugula, eta ez bakarrik hori, gureago sentituko dugula, bai? Nik ikusten dut, ulertzeko lanak genituela, garai batean, bai, adin horretarako ez ziren oso egokiak igual ematen ziren molde batzuk, abstraktu egiak, bai? Eta hemen asterizko batekin jarri dut, azken liburu hau argitaratu dut, anibali batzuk konpromesua zela eta erosiko zuten, bertze batzuk igual gustagarri zitzaielako. Baina bai, deixentek irakurri dutela, ez dutela bakarrik apalean utzi, eta beraien aipamena izan da, Jon, niri olerkia ez, baina hau gustatu zait, bai? Eta bai, niri hau gustatu zait, eta lagun batek, zintzoki ez, arek aitortu zidan, nik ez dut erosi, baina nik olerkia ez, oraindik ere ikastetxeko horitzaile ditu eta ez olerkia ez, bai? Hau da, erran nahi dudana da, badagola bloke bat, badagola, ez dakit nola erran, baina badago harresia handi bat, eta honitzetan harresioi eraikitzen dugu ikastetxean daudenean, eta izaten dugun pertzepzio, izaten dugun pensamentu hori gero, heldutasunean ere ordukoa izaten da, bai? Ikusiko dugu bersolaritza hemen ikusten zuen molde zaharra eta molde berria, Txirrita eta Laia Martin, eta lehen ametsek aipatu du, garai batean bersolaritza ere sortzez etortzen duaina zen, berezkoa, jainkotutako zerbait zen, gutxi batzuen eskura zegoena gainera, eta 80. hamarkadan Amuriza etorri zen, doinu berria sartu zituen, neurri berriak, berso eskolen eragilea izan zen, eta hor, nolabaiteko iraultza bat eman zen, bai? Eta iraultza hortan, ez da gelditu bakarrik iraultza hortan, hau da, 80. hamarkadako iraultza hortan. Bertsoa etengabe, bai, moldatzen ari da. Hau da, bersoak txikle baten forma du. Hau da, moldagarria da erabat, bai? Hemen dugu berso jasa. Hemen dugu guta-gutarrak eta hauek lehenago egin zuten 7 eskale, bai? Bersoa eta jasa, horrezak ze fusio den, baina musikarekin, bai? Eta hemen aldiz bi bala, bai? Eta bi bala, punka eta bertsoa ere lotua, bai? Eta hemen ditugu, rapero batzuk eta Xabier Silvera, ez? Rapa eta bertsoa ere lotu izan direnak. Hau da, bertsoa ez da gelditu sagardotegietan. Bertsoa iritsi da antzokietara, bertsoa iritsi da, Bartzelonako Euskal Etxera, bertsoa iritsi da tabernetara, bertsoa iritsi da, ez dakit nora, tara, tonat, hau da,
momentu oro joan da barreiatuz eta momentu oro joan da moldatuz, bai? Bueno, jarriko dizuet orduan, ikusteko nola moldatu den bideo txiki pare bat. Eta, bueno, lehenengoa Makin eta Salvadorrena da. Eta, hemen ikusiko dugu, bueno. Oteonian pasazekoa da, gaur baigorriko eguna. Behin batean dugula eta hau zer suieta duguna. Gizon zar bat hemen badugu lau alditan alarguna. Bolgarren aldiz oino nahi du horren biziko laguna. Neska gaztean bakartzen ari, zera uzkido aspaldian. Ez dut samatzen beharrik horren, gauza baita agerian. Andre gabe zonbait mutiko bizi direnak mendian. Eiek beginez inez konteta hori bosgarren aldian. Atoma horri zuritu zaio bere kasko korzoan. Anderazte bat horren etxian, ez baita gauza gaiztoan. Hori beti abirkiai da, ez baita gizon askoa. Arbon zarrak xerta dezake, oino pasate freskoa. Bueno, hau duzue, molde zaharreko bat ikusi ez, buruko ostoak eta hor badaude, ez dakiz zebait nezen atera hemendik. Eta, bueno, beraiek talde bat egin dute bizio, bai? Eta ikusi, bueno, aldaketa, bai? Bien arteko aldaketa. Zati txiki bat jarri zuzte. Zer izanen nahi, zer nintzen, galdera existentzialen limboan ibiltzen. Eguna nola gaua, handena ez da laua, baina lehena laua da, inorrez dela amiltzen. Lurrera joan dako markoak eskoz biltzen, gauzak ez dire ikusten ez badira sentitzen. Maite ez duenak ez du sufritzen, baina sufritu ez duenak ikasten aldu bizitzen. Azala entzuten badakitu jada, ez dakiku nada begirada bat ez mamia aditzen. Jakin nahi zukitzen dugu, jakin ez zukitzen gara norbetiko biziez bada inorrez da betiko hitzen. Komprenitzen, ametsak erditzen, kezkak erdibitzen dira. Zer da denbora zoitzen, abia biziko da nabia sortuko den atzo ere bizizen. Utsuneak osatzen gaitu, osotasunak usten gaitu. Aitu, zikloak jarraitu, inoiz hasi ez dena ezin da amaitu. Bakoitzak bere xarma, bakoitzak bere karma, jakin mina beti izan da ezagutzeko arma. Zorionaren bilatzaile sitxu, atxeman nahi baduzu segi zure erroetan barna. Gure barrenetatik, irten bide denak, egunka zarenetatik, bide berrienak, zango erenetatik, pauso zuzenak, esperientzia txarrenetatik, dako zondroi horik onenak. Utziko dizuet hemen, bale? Bueno, kontu bat, irudia berriz ere ekartzen dudan. Bueno, ikusi, estetikoki, bai ze aldaketa eman den, baina, bueno, biak ere nahiko poetikoak ziren, batean Makinek aipatu du ez, buruko ostoak, bai?
eta bertzea existentzialista hutsa da, bai, hau da, existentzialismoa landu nahi bada, hor sei ezaugarria daude ziur, bai, esteko lehenengo personan, eta hau da, hemen ikusten dela da, bueno, bersoak nola erranen duke, Odei kantatzen du, hau da, molde zaharrean, kantatzen du, bai, baina, bueno, bere gaztetasunetik, bere ideietatik, bai, baina aldi berean moldagarria, etengabe moldagarria bada, hau da, uztargarria da, bertze disiplina batzukin, bertze gauza batzukin, bai? Erroak hemen daude, hau ez da galtzen, bai? Baina beti ere adarrak, etorkizunerantz da ez, bai? Hau da, gauza berrietara da. Bale? Ez dite mango, bai. Orduan, aipatu dena, bai, bersolaritzan ikusten dena hori da. Oinarria, sustraiak lehengoan daude, poesia behar da, poesia izanen da, poesia egonen da, poetak egonen dira, poetak badira, bai? Poetak bazeuden, bai? Baina egia da, bueno, definiziontara estu-estuki lotzen dela bertsolaritza. Etengabe moldatzeko erreztasun hori izan duela, bai? Beti bide errexia izan du? Ez. Hau da, ziurrenik emakumea sartu zela, bueno, errexkietzen sartu izanen. Amurizak ere zapela lortu zuen hortan, erten dutenez, bai ez, hasiera hartan Gipuzkoan eta kantatzen zuenean, leku batzuetan ez zela arrontongi hartua izan, bai? Orduan, hau da ez, bueno, irauli zuelako, metrika berria sartu zuelako, sartu zituelako doinu berriak, bai, eta batzuk ez zuten ongi hartu. Hau da, aldaketa guztiek haustura bat ekartzen dute. Bueno, beraz, zer egin belaunaldi honek eta hurrengoek poesia hurbilagoa izan dezaten, bai? Eta nik ez, baina, bueno, Angel Lertxundik bai, nahiko ongi definitzen duela, eta ni benpin ari hontatik ez, nahiko nuke ez. Eta Angel Lertxundik zera idatzi zuen, justu Bob Dylani saria eman behar zioten horretan. Eta, bueno, eztabaida gai zen, ez, literatur sari bat ematen altzen, bueno, liburu batean agertzen etzen pasarte edo hitz edo literatura bati, bai? Eta, bueno, Angel Lertxundik hau idatzi zuen, bai? Begiratzen badiogu euskal poesiak ere musikariz esker egin duen bideari, kontsideratzen badugu liburetatik etorri ez zaigun poesia guztia, gogoratzen badugu gure poetek kantarientzat propio idatzia, balioztatzen badugu kantagintzak euskal kulturari egin dion ekarria, aztertzen badugu zein larretan mamurtu dugun iruditeria poetikoa, pentsatzen badugu musikak eta hitzak zer nolako plazak bete dituzten gurean, lipar batez badarik ere, aurreritzietatik baztertuko bagenu liburua dela poesiaren etxe. Eta nik uste dut esaldi hori dela, bai? Euskal Herrian, orain ikusiko dugu, bai? Mugimendu forte bat egon zen, ez toka mairu, bai? Eta iruditzen zait gaur egun edozein mai ingurutan, edozein euskal gunetan, eta ez bakarrik euskal gunetan, iparraldean eta ere, erran nahi dut, igual leku batzuetan euskera arrun indartua ezagun lekuetan, kantu hauek kantatzen dira, bai? Edo igual beraiek ez dira euskaldunak, baina kantu hauek ezagutzen dituzte, bai? Erdaldunek ere ezagutzen dituzte kantu hauek, eta euskaldunok zer erranik ez, ez? Eta hauek gure-gureak ditugu, baina uste dut, gure-gureak bihurtu direla, azken batean lagun min bat izan dutelako, edo bidaide musika izan dutelako, bai? Musikarik gabe gaur egun duten oihartzunera izatera iritsiko ziren. Nire galdera hori da, habanera bat, gogo eta gorputzaren zilborresteak, Salvadorren eriotzean, txoria-txori, txoria-txori uste dut hartzek serbileta batean idatzi zuela, hori ez dakizu, baina uste paperezko serbileta batean idatzia zela, bai? Eta gerora behira ze bide egin duen, ez? Eta iaia denek dakitea hostia, eta gure ikasleek denek, ez? Txoria-txori. Nahiz eta igual batzuk ez jakin, zer erran nahi duen, nola interpretatu daiteken, ez? Baina egia da, gure bihurtu dela. Izarren hautsa berdin, bai? Eta ez gaur euria egin du, ez? Niko jarri dut, gehien bat ere 97an ze adinekin eta rapatu ninduen, eta ni horretzen ez, ez, deabroak teilatuetan, eta kantu hau ez, abesten zutenean, eta gau zen, aletxe. Baina nik ez nuen lotzen inundik ere, ez otamendirekin, ez poesiarekin, ez deusekin, baina nik sentitzen nuen, bai? Gaur euria egin du, eta orduak eman ditut, bai? Hau da, nik sentitzen nuen, bale? Gerora jakin nuen olerki bat zela eta olerki hori musikatu izan zela. Bai, ziurrenik honek ere bide hori izango zuen, liburuetan preso gelitu izan balitz, eta ziurrenik ez. Bai, honekin, eta hau bai importantea da, honekin ez dut erran nahi, aritu ez direnik, bai, eta ari ez direnik, Hau da,
Orain aipatu ditut, aritu zirenak, baina hemen dugu Bide Ertzeanek orain akitu berri du, baina Bide Ertzeanen proiektua beraz ikaragarria izan da, Jose Luis Otamendiren zenbat olerki musikatu dituzten, bai, gaizki moldatzen dira, Inigo Astiz eta Garik eta bertzen horbait egindako ikuskizuna ere. Eta gero hemen bi, bai iruditzen zait azken urteoketan indarra handia katamalok izan duela, asmatu duela. Uste dut hauek ere lehenengo aktuazioan jende gutxi bildu zutela, genero honek sortzen duen beldurragatik edo blokeoagatik, uste dut 6 pertsona bildu zirela. Baina gerora, Iruñean bera, Gurutzen Parantzako areto hori eta bete egin zuten. Orduan, gerora izan du bilakaera bat, Gotzon Barandiaran hor dago, egia da, salsa guztietan perrezil eta asmatzen duela. Saiakera egon dira, batzutan igual gehiago asmatzen da, bertze batzutan gutxiago, batzutan gehiago konektatzen da, bertzetan gutxiago, hauek kantatuak dira, bai. Jarriko dizu bertze txiki bat propaganda egite aldera, bai. Baina hontan ez da kantatua, errezitatua da musika pixka batekin, zati bat jarriko dizuet, eta gero ia bukatze aldera ondorio batzuk eta ea zuek zer diozuen, bai? Ranak hemen daude, itxasoak inguratzen duen ikartzik gabeko mundu honetan. Solaz mingarri gabe zen samina, ez dute esiktazen. Erraitazuk aurroi utxan ezera, erraidazuan kasartuko bada. Zure begietan entzuten dut, zure hauak isiltzen duen. Erakusleio berean preso gauden bi maniki gara. Hor gaude, baina ez gaude. Ginen, baina gaude. Etxeko objektuak mintzu zaizkigu. Atearen kirrinka kaskaiaren karraska hotza. Inoiz baino zena entzuten dira bizi garen isilkume honetan. Goatzean sartu zara. Besanotxeko argia itzali duzu, klik. Eta koltsoiaren maldukiaren karrakak. Bizkarra eman dinazula hotxekin. Eta bai, erlojuaren hortzeek min eman digute. Erraten izun betirako denbora unitzera. Propaganda probistu gara nuen, bai? Beira taldeakin, bertze, hor ere bersoa moldatua zen, erran nahi dut talde horrek ere bersoa moldatzen du, eta gonbidapena hartu nuen, eta esperimento txiki bat egin genuen, ensaiatu da, bai? Eta ondorioak, eta ja gero zer diozen zuek, bai? Takit, nik hemen konklusio gutxi batzuk aterako ditut, badakit, ez dela zerbait berria ere aipatzen dudana, bai? Baina bai, iduritzen zait gazte-gaztetatik eredu hurbilak eta estimulagarriak eskintzea garrantzitsua dela, bai. Eta igual hezkuntzan inguruan ibiltzen garenok, saiatu gara esfortzu bat egin behar dugula. Lehen aipatu da bezala, beraiendako daukaten oinarri bakarra, euskal oinarri bakarra honitzetan ikastetxea edo eskola behar delako, bai. Eta geroz bakarriko, iduritzen zait ere, helduok dugun ikuspuntua honitzetan ikastetxetik bildu dugun ura dela, bai? Orduan, hor zerbait motibagarria eskainizkero, zerbait hurbilea eskainizkero, segur naiz, heldutasun ez zain urrun batean ere, gero poesia, konsumitzerako orduan, bertze ikuspuntu edo perspektiba bat egongo dela, bai? Bigarrena da, kontzeptuaren handitasuna txikitu, simplifikatu, igual ere mamua bada, baina ditzen zaitu haindik ere poeta hitzak baduela, karga gehiegi baduela. Bersolari kontzeptuak ere badu, lehen ikusi dugun ala Lazkao txiki bere burua definitzerako orduan ez zuen kontzeptu hori erabiltzen, baina iduritzen dut haindik poeta kontzeptuak handiagoa dela, bai? Eta txikitzeak, ez dakit nola txikitu, baina uste dut mesede egin dukela. Hau da, nolabait ere,
gehiago edatzea, gehiago barraiatzea, ikuste azkenean modu bat dela, gauzak adierazteko kitio, sentimentuak, barna orekatzeko, bai baliabide batzuk erabiltzea. Simplifikatzen badugu, nik uste dut horrek ere lagunduko duela, bai. Hirugarrena, bueno, azkenean Lertxundik aipatzen duena, ez dut nik erran. Liburuetatik ateratzea, eta badakit hori, atera izan dela eta orain ere ateratzen dutela eta aterako dela, bai? Batzutan da zein formula aurkitu, formula egokiena edatzeko, barreiatzeko, normalizatzeko, bai? Eta sartzeko beldurri gabe, hau da, tabernetara, antzokietara, edozein lekutara sartzeko, hau da, bertsoak egin duen bezala sartzekoan eta hemen, bai? Eta badakit saiakerak egongo dira, eta sartu, bai? Eta bero, urrengoa, moldagarria izan da dira. Eta moldagarria bada, baina oraindik ere moldagarria izan da dira, bai? Jendeak ez dezala bakarrik definitu olerkia, olerkia irakurtzerakoan, olerkia ezberdin irakurri behar da, bai? Eta batzuetan 2 aldiz, eta 3 aldiz, eta 4 aldiz, eta bai. Baina, bueno, konsumitu behar den olerkia ez da bakarrik hori izan behar, hau da, olerki barrok hori zaila dena ulertzen bai, hori behar da, baina baita ere bertzea, ez? Ba, igual, narratiboa dena, batzutan komunikatzeko halako esfortzua eskatzen ez duena, eta ezkondu musikarekin, dantzarekin, raparekin, bertsoekin, txikle itxura izaera hori da, bai? Moldagarria bihurtu, bai? Eta, bueno, hemen banituenik adibide batzuk, liburu desberdinetakoa, baina iruditzen zaizpeia ordua pasa zait, betikoa da, iruditzen zait motz gelituko naizela eta gero ez. Eta hemen banituenik, eredu batzuk iruditzen zaizkidanak onak direnak batzuk ikastetxera begira, bertze batzuk, ea iruditzen zaizuen zuei hauek musikatuz gero, ez dute erraten, Serbia eta batean idatzitako olerkiak adina ibilbide izango luketen edo ez, baina bai, ibilbide bat izan dezaketela eta bai, gustagarriak izan daitezkela, bai. Orduan ez dakit, iruditzen bazaizuea galderarik baden edo, eta bertzenaz, igual baten badiak horreko dizuet, galderarik edo. Bersolaritzak Amoriza sartu zenean eta horrela bazegoen hilala biziko angustia existenzial momentu batean zegoen, ez? Eta behar hori zegoen eta erantzuna eman zitzaion, ez bakarrik bertsolaritzatik, baizik bertsoa ere euskerarekin batzen eta horrela ez, orduan. Nik uste olerkigintzak hori ez du bizi. Olerkigintza hor dago, beti da nik dago, ez du, ez dakit, esaten duzuna jendeak gehiago bere banatzeko eta iristeko poesiara, bai, egia da, zuk ematen dituzun zera holkoiek eta horrela ez, baina berez olerkigintza egongo da. Bertsolaritza beste momentu batean zegoen eta bien horregatik egin zen esfortzu handi hori, ez? Eta gero beste puntu bat, iruditzen zait ere, bertsolaritza dela sozializatzeko tresna bat, ez dakit zentzu handiak duen persona batek, bertsolari batek, bertso paperak egiten dira eta hor badago barne lan bat, ez? Baina oso bolkatua dago besteen gana, ez? Besteekin sozializatzeko eta besteekin gauzak egiteko eta taulak, txapelketak, ez dakiz horrela. Eta berriz, olerkian ikuste intimoagoa dela, ez? Norberak idaz dezake poesiaren bat, hortan egon daiteke eta ez zaila inporta, batzuri bai, baina beste ez zaila inporta iztea jendean gana, gehiago igual erabiltzen du bere buruarekin, ez dakit, pakeak egiteko, argitasunak egiteko, edo ez dakit zer, ez zait ere, hor badagoela beste kontzeptuaren aldetik bi gauzak ezberdinak dira, ez? Berak idazten aldu, bai, eta berarendako altxatu, bai. Eta bertsolaritza egia da, bertsolaritzan gaiteko komunikazio bat ematen da, ez ikuslea badago, bai, eta zuk konexio bat bilatu behar duzu, bai, persuazioa ditzen zioten, ez da bakarrik saldu behar duzuela produktua, hau da, komunikatzeaz gain, zuk egin behar duzuna da, ondokoa bada unkitu, irriz, leherrarazi, hau da, eragin bat izan behar duzu, bai? Eta egia da bertsoa intimoagoa dela, ez? Normalki idazten duzu, intimidade baten barnean, bai? Eta honitzetan zuretako gordetzen duzu, bai? Horrek ez du kentzen hori, nire duriko ere, baina
bertsoa ere izan daiteke arront intimoa, bai? Eta ziurrenik zuk ere kantatzen baduzu bertsoa, ez? Barne bartetik, batzutan izan daiteke fikzioa bertze, batzutan izan daiteke zuk izan dako bizipen bat, bai? Eta pertsonala. Baina segurazki bertsoi barnetik kantatzen baduzu, eragin bat izango du. Hau da, bertso bat intimista ere izan daiteke, bai? Baina, bueno, bat natorre horrekin, hau da, enfokea egia da igual diferentea dela, Eta bero, amuristana, garai hartan behartzen, eta elkarrizketa hortan, egin nion elkarrizketa hortan ametsek aitortzen zuen, azkenean boom mediatiko hori izan zuen 80. hamarkadan gero, hitzetik hortzerakin eta berak aipatzen zuen, zati hori zut jarri, baina bertsoa normalizatzeko garaian bi gauza izan direla ezin dortzeko, alde batetik bertso eskolak, eta bertzalde batetik komunikabideak, eta horrekin lotua komunikabideek gehien bat ere xurgatzen dute txapelketa, eta txapelketak, Eta egia da, olerkia eta txapelketak, ziruditzen zintzu horrek izango zuen, hori, baina erran nahi dute partekotasunetan edo ez. Baina, eta ea gazteen dako edo eredu izan daiteke, ez bai, 15-16 urteko kontestu eta lehen jarri dut, zerberrizarri eta baina hori ez, ea, zer izan daiteke egokia, ez adibidez, Jone Gorostazun olerki bat bai, eta, gehien bat ere, emakumearen ikuspuntutik, eta dio, banaiz hile, izkur luze, banaiz begi urdin erne, banaiz ezpain eta banaiz azal, banaiz esku lehun, banaiz azazkal gorri, pirsina zilborrean eta tatuaje ezkutuan gordeak. Banaiz hitz, xamur gordin, banaiz ilusio eta desio, banaiz kezka arazo, poesia eta musika. Batzuetan baina, titi eta alu bakarrik sentiarazten haute. Nik uste dut aldea badela. Eta hau dugu, beraien dako ere, eta emakume bezala zer erratik ez. Bat, eta bertze bat eta jagonekin eta hau ez gazten dako hau, hau ea ez, batek gara, ez du musikaltasunik honek edo honek ez edo, baina honek edadura izan zezakeen, agian ez, etxeko zapatilla, eta dio, etxeko zapatilla ez bertzea, gosari azta. Ez dira domeketako pagak, ez dira marrazki bizidunak, parkeko jolasak, edo benetako lagunak faltan sentitzen ditudanak. Ez dira uretan egindako zangak, futboleko izerdiak, amaigabeko udak. Ez dira gurin zaporezko meriendak, esnetan bustitako galletak, faltan abari ditudanak. Goizero, nire Espainetako gosari aztarnak txistuaz bustitako zapiarekin, garbituko dituen norbait oraindik badela jakitea da benetan falta zaidana. Hemen ama baten ausentzia ikusten da, ez? Eta ederra da, hau da, ama diot, ama, ez? Eta ederra da nola ama hitza aipatu gabe denek ama bat ikusten dut, ez? Orduan, Iñaki Erranduz bezala olerkia egonda, egongo da, baina ea poeta edo poesia hitza hitzen dugun hortan, beldurra galtzen dugun eta gelditu horrekin, ez? Gauza ederrak direla, osnarrarazteko eta gozatzen. Ateneok, eman dizkigu 25 bat liburu edo, azken sariketako liburuak dira, nire liburuak, orduan, eskerrak emateko modu bat ere bada, eta nahi baldin baduzue, liburu hau doain eta zuentzat eta gozatzeko eta etxean lasai irakurtzeko, edo gitarra bat norbaitek baldin badu, musika.